Zara? Bueno, Kataluniaren inguruko erreferentzialtasun horren inguruan ere ginen hitz egiten, eta horri buruz galdetu nahi nizun lehenik eta bain, ezta? Diadako irudio badaukago hasiera batean, gaur Aragones presidenteak kutsu soziala eman nahi omen dio eztabaida horri, halare badirudi bere gobernukidek ere autodeterminazio horren inguruko erabakien bat ere exigituko diotela, ezta? Bai, eta biztan da, Katalunian aspaldi, azken urteetan, independentismoaren bueltan egoera ez dela nahiko luketena eta nahiko genukena Euskal Herritik ere, ez? Biztan da, anabasa hori katalanek beraiek konpondua dutela edo konponbidea katalanek eman behar dietela, ez? Nik esango nuke, 2017ko referenduman bitarte, estrategia partekatu bat egon zela, eta gutxi alasko, nolabait estrategia kombinatu edo konvergente bat egon zela independentismoan baitan egon daitezken tradizio ezberdinen artean, arrakastatsua izan zen estrategia bat, eta aurrerapen handia ekarri zuen ikuspegi nazional batetik eta ikuspegi independentista batetik, eta baita ikuspegi sozial batetik ere, prozesu independentistak, nolabait, gravitate zentrua, Kataluniako politika egintzaren gravitate zentrua, eskubidei dagokienez, eta gizarte aurrerapenei dagokienez, eramazuelako ezkerretara, ez? Baina ordutik aurrera, biztan da, ez dagoela estrategia batekat, eta hor estrategia bat berrosatu behar da. Nik uste dut, alderdien arteko desadostasunak baino gehiago dela, ez? Hor gertatzen ari den. Estrategia bat behar da, eta independentismoak sakoneko hausnarketa bat egin behar du, ez hori Katalunian, baita Euskal Herrian ere, eta baita Eskozian eta Europako beste lekuetan, garai hontan, eta bizi dugun garai historiko hontan, nola egiten zaion aurre, eta halako prozesu nazionalak aintzinarazteko zeintzu den bideak, ez? Eta nik uste dut hor sakoneko ariketa bat falta dela. Bueno, Gasteizko Legebiltzarrean Iriarte eta Urkulluk izan zuten aurrez aurrekoa ikusko dugu demorarik ematen digun autogobernuaren inguruko lehen erreakzio horiek jasotzeko. Hala ere, azken orduetan medioen aurrean, EH Bilduko mahai politikoa batu ostean, balorazio sakonago egin duzu hezkuntza legearen aurreproiektuaren inguruan. Patxadaz, baina ambizioz heldu behar zaion elkarrizketa, hezkuntza eragile guztiak barruan direla. Zakitze puntutan haino sorpresa zarrapatu zaituen, izan dugun erreakzio zurrunbile horrek ze badirudi akordiotik une honetan mintzat urrun batez ere hezkuntza eragileak nahiko haserre topatu ditugulako. Bueno, bi gauza horiek esaten genituen, ez? Batetik patxada eta bestetik kontziente izan behar garela zeren aurrean gauden, zer daukagun eskuartean eta zer den jokoan dagoen, ez? Eta hain zuzen, jokoan dagoena asko delako eta prozesu importantea delako, eta hezkuntza lege bat behar dugulako, nolabait hezkuntza akordioak jaso zituen adostasun horiek lege artikulatu batera emango dituena, orduan patxada ere behar dugula. Ze, hilabete gutxi da hezkuntza akordioa sinatu zela, horre referentzia politiko sendo badago, eta beraz, nik uste dut, daudela oinarriak legearen inguruko eztabaida sakon bat egiteko, eta nolabait lege on batera iristeko, eta horrek behar du lasaitasun maila bat, patxada bat, ez? Eta ulergarria dira erreakzioak eta eragile bakoitza azentua jartzea puntu baten edo bestean, eta nahi izatean gainera nolabait eztabaida hori baldintzatzea, ez? Hori zilegi delako eta neurri baten, lege baten osaketa negoziazio prozesu bat delako eta mundu guztia markatu behar ditu bere posizioak eta alegindu behar da, baldintzatzen eztabaida hori bere aldera, baina aldi berean ere behar da sosegu pixka bat, ez? Eta denbora hartu, ze denbora egon badago. Urtebete daukagu aurretik eztabaida sakon bat egiteko Euskal Hezkuntzaren etorkizunaren inguruan, eta izango da denbora lege honen edo lege proiekturen inguruko atal bakoitza xehetzeko, ez? Hau da, gobernuak egin duen lege proposamen bat hezkuntza akordio horretan oinarrituz. Parlamentura iristen denean, eta oraindik denbora falta hortarako, uste dut, urtarrierako edo aurreikusten dela lege hori parlamentura joatea, hor eztabaida politiko bat hasiko da parlamentuan eta luze hitz egiteko denbora izango dugu. Erreferentzia politiko hura aipatu duzu, garai hartan adostasuna izan zenean, legea beraren zutabeak adostu zirenean, egungo aurre proiektu horrek jasotzen du EH Bilduk orduan sinatu zuenean zeukan espiritu hura? Bueno, badaude hobetzeko gauzak, bai akordiaren letrari dagokionez eta baita espirituari dagokionez ere. Baina jasotzen du espiritua bera? Neurri baten bai, baina asko legoke hobetzeke. Akordio horren funtsa, muina, nola bai da, nik esango nuke Euskal Herrian, edo
eta orain ari gara 3 probintzietaz, beraz Euskal Herriaren zati batez, badagoela adostasun bat, nahiko oinarrizkoa, baina nahiko sendoa, nahiko genuken hezkuntza ereduaren eta nahiko genuken hezkuntza sistemaren inguruan. Hau da, helburu estrategikoaren inguruan. Eta uste dut, importantea dela, anabasa pixkat ikusten denean, denbora hartzea, ados zertan gauden, pixkat identifikatzeko, ez? Ondoren desadostasunei ekiteko, ez? Eta nik esango nuke, helburu estrategiko horren inguruan oinarrizko adostasun bat badagoela. Hau da, denok irudikatzen dugu hezkuntza deszentralizatu bat, ikastetxen empoderamentua, ikastetxe autoeratuak, ikastetxe komunitariak, hau da, komunitatearen parte hartzearekin osatzen den hezkuntza proiektuak. Denok irudikatzen dugu irautza bat pedagogia mailan. Euskalduntzean urratsak eman behar direla eta gutxi asko nondik eman behar diren, ez? Eta bar, eta bar. Kontua da, egon daitezkena desberdintasunak jarraitu beharreko bidearen inguruan edo estrategian inguruan, ez? Baina hor, hezkuntza akordio hortan nolabaiteko lurzoru bat edo nolabaiteko planteamendu bat egin zen, alderdi politiko, lau alderdi politikon bateratasuna lortu zuena, ez? Eta hor hipotesi bat zehazten da. Eta hipotesia litzateke, nolabait elkargune bat finkatzea, Euskal Hezkuntza Zerbitzua deitu den hori, non balio publikoa zerk ematen duen definitzen da, eta beraz hezkuntza zerbitzu horren parte izateko ze betekizun dauden zehazten den. Eta parte baldin baza, orduan finantzazio publikoa jasoko zeuneke, eta bestela, ez. Hori da nolabait hezkuntza akordioaren muina. Muin hori jaso behar da legean, ez? Eta artikulatuan adibidez guk lehen balorazio baten ikusten duguna da, Euskal Hezkuntza Zerbitzaz hitz egiten bada ere eta artikulu batek hori definitzen badu ere, oro har lausotua gelditzen dela, gure ustez hezkuntza akordioaren muina den Euskal Hezkuntza Zerbitzua, eta adirez ez direla zehazten legean, Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren parte izateko zein betekizun bete behar diren, ez? Eta hori nuklearra litzateke. Bueno, beraz, badago zer hobetu, eta denbora egongo da, hontaz, luze hitz egiteko, ez? Baina, nik uste dut, sosegu pixka bat, eta patxa pixka bat ere behar dugula. Dagoeneko luze hitz egin da hizkuntza irizpideen inguruan, legeak jasotzen du derrigorrezko bigarren hizkuntza amaitzerako bai gazteleraz eta euskaraz gutxienez ikasleek B2 maila izango dutela. Honek nolabait esateko, hautsak arrotu ditu, asteburu honetan Esteilaseko ordezkaria Radio Euskadin izan da, eta berak egiten zuen interpretazioa eta entzune egingo dugu. Euskara ordu gutxiago izan da, nola den posible maila hori hobetzea, legeak berak zuzenean hori jasotzen ez baldin badu. Entzunengo dugu. Después de haber pasado más de 90 agentes por el Parlamento, vimos que hicieron caso omiso y que han hecho lo que han querido, ¿no? Sentimos que esta ley por ello no es algo participativo, que no nos representa y no nos sentimos parte de ella. Bueno, hizkuntzaren atala izan zen, hezkuntza akordioaren negoziaketa prozesuan gai korapilatsuena. Eta zehazkin ikuste dute denok goratzen dugula, nola PSrekin, PS eta EAJaren artean ere adostu zituzten emendakinetan desadostasun nabarmen bat azaleratu zela momentu baten, eta ondoren azken minutura arte, bizkat auzitan egozen kontu bat izan zela hizkuntzaren auzia, ez? Bistan da, ezin daitezkeela interpretazio antagonikoak egon, lege baten. Beraz, lege bat orokorra izango bada ere, esaten da, ez? 30 urterako balio behar duen lege bat, nolait generalista izan behar dela, ez? Ondoren garapen reglamentario bat izango duela, eta dekretuen bidez garatuko den lege bat izan beharko dela. Baina hori horrela izan da ere, biztan da, interpretazio antagonikoak ezin daitezkela egon halako importantea den auzi baten, hizkuntzaren auzian, ez? Beraz, guk uste dugu, eta hezkuntza akordioan hala jaso zela iruditzen zaigu, hizkuntza ereduen paradigma gainditzera goazela. Eta hain zuzen hizkuntza proiektuen bidez. Eta beraz, hezkuntza zentro bakoitzak, ikastetxe bakoitzak, garatu behar duela bere hizkuntza proiektua, helburu hori erdiesteko. Derrigorrezko eskolaldiaren ondoren, ikasle guztiek B2 maila eskuratu dezaten. Bueno, gaur, badakigu, 30 urtetako esperientziaren ondoren, A ereduak ez duela helburu hori erdiesten, B ereduak ere ez, eta kasu askotan D ereduak ere ez. Beraz, zer da planteatzen dena? Hizkuntzen ereduen paradigma gainditzea. Etxetik euskara gutxi dakarrenari euskara gehiago ematea. Lehengo
dela interpretazio zuzena zein den. Badirudi, Eusko Jaurlaritzarentzat ez ezik, adostasun horretan ikastolen elkarteak ere, buruko min apur bat emango diela edo emango dizuela, berriz ere, gaur Diario Baskon idatzitako iritzi artikulu batean, Koldo Tellituk bere decepzioa bertsi duelako, ikastolen izaera nolabait ez delako jasota ikusten. Eta ez dakite zein testu inguruta, baina esan du, ikastolek behintzat kuotak kobratzen jarraituko dutela, printzipioz behintzat, bere finantziazio ereduan aldaketarik izan ezean behintzat, aurrera egiteko beste modurik geratzen etzaielako. Bai, ez dut irakurri gaurko iritzi artikula, baina uste dut esaten duela, doakotasuna finantziazio gehiagorekin, bat etorri behar dela, bestela. Finantziazio gehiago jasoko ez palute, edo jasotzen ez baldin badute, kuota kobratzen jarraitu behar dutela. Eta hezkuntza zerbitzuaren, Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren plantamentua hori zen, justu ez? Hau da, hezkuntza zerbitzuaren parte diren ikastetxeek, beraz, betekizun horiek legeak zehaztu behar dituen, kobratu. Orain, hori segurazki ez da egun batetik bestera egiten, eta planifikazio bat behar eta ikastetxe horiek finantziazioa, eta finantziazio gehiago eskuratzen doazen enean, kuotak edo autofinantziazio bideak mugatu eta eteteeko, ez? Beraz hor, prozesu bat egon marko bat, ikusi beharko hori modu ordenatu baten nola egiten den. Gaur-gaurko oraindik ez dago hezkuntza legerik, ez? Beraz, nik uste dut hemen, balen esan dagotik, ez? 30 urtetarako lege bat irudikatzen baldin, ari bagara. Eta nolabait, lege honek bokazio eratzailea eta estrategikoa baldin badauka. Hau da, Euskal Hezkuntzaren eraldaketa egiturazko bat bilatzen baldin baduta, hezkuntza sistema propio bateranzko transizio bati ateak irekiko badizkio, orduan badaude, eztabaida estrategikoa direnak, eta gero badaude egunerokotasunak kudatu behar direnak. Ze tartean, planifikazio dekretu bat onartu da, tartean kontzertua berritu dira, eta bar. Eta horrek, noski, kontrasanak eta tensioak sortzen ditu, baina nik uste dut bi eztabaida maila bereizi behar ditugula. Patxadaz, baina ambizioz esaten zeruten, edo oraindik bigarren zirriborrorako ere, izango dituzue makina bate bilera. Gaizera bate aldatuta, hezkuntza legea bera herri itunetako bat izatea nahi du lehendakariak, baina gehiago badira, itun horien arira ala ere, Andoni Ortuzarrek EAJaren 46. alderdi egunean mezu zuzen eta argia bidali zien, EH Bildu une honetan proposatzen ari den herri itunen inguruan. Quieren a toda costa ocultar su histórica política de tierra quemada. Ahora van de guays. Proponen pactos de Estado como si fueran churros. Lo que dicen, pues suena bien, pero es totalmente vacío, es puro celofán. Hablan y hablan, pero en realidad no proponen nada. Ondoren akordioetara iristeko nahia ere adierazi zuen, baina aurretik esan da edukirik gabeko itunak proposatzen dituela EH Bilduk. Ni legotaben esango nuke, naizela oso identifikatua sentitzen hizkuntza horrekin, ez? Piskat frivolitatearen mugan dagoen piskat hizkuntza horrekin, ez? Ulertzen da, alderdi eguna zela eta parrokiari begirari zela, baina, nik uste dute beste maila batera eman behar ditugula piskat herri adostasunen aldeko alegina, ez? Eman behar dugula. Guk EH Bildu 2016an hasi zen, mahaigaina jartzen herri honek herri akordioak behar zituela, ez? Uste dut denbora asko galdu dugula, eta denbora preziatu bat galdu dugula. 5 urte pasatu dira eta ez edozein 5 urte, ez? Gogoan dut, Azpiazu sailburuak 2017an planteatu zuela reforma fiskal bati heltzeko momentua zela. 5 urte pasatu dira, eta ez edozein 5 urte, ez? Beraz, gu hasieratik izan gara herri akordioen aldekoak, eta hasieratik planteatu izan dugu herri honek behar ditugula oinarrizko akordioak, ez? Hori lehengo eta behin. Bigarren, zer da herri akordio bat? Hortaz ere hitz egin barko, ez? Pixkat Ortuzarrek esaten zuen, ez? Txurroak bezala, ez? Orain ematen du mundu guztiak nahi dituela edo behar dituela herri akordioak. Herri akordio bat edo guk estatu itunak deitze ditugun horiek, hori ez da legegintzaldi baterako akordio bat, edo hori ez da aurrekontu proiektu bat, hori baino askoz gehiago da. Hori da, analisi sakon bat egitea. Ze garaitan bizi garen, ze erronka ditugun, ez direlako nolanahikoak, ziurgabetasun handia dagoelako eta dena aldatzera datorrelako, ez? Esaten da, datozen 20 urtetan, azken 100 urtetan, baino aldaketa sozial, ekonomiko, kultural handiagoak biziko ditugula. Eta herri hau, ez doa bide honetik. Eta nahikoa indikadore daude esateko ez goazela bide honetik. Eta beraz, norabide berri bat finkatu behar dela, ez? Baina dozein kasutan,
estatu ituna deitze ditugu, Euskal Estatu itunak dira itura estrategikoak, epe luzerako itunak. Hau da, aurrekontu proiektu bat ez da, eta klimaren lege baten inguruko akordioa, izan daiteke legegintzaldi akordioa bat, baina hori ez da estatu itun bat. Estatu ituna da klima larrialdiari, krisi ekologikoari eta transizio energetikoa ekarriko dituen aldaketa guztiei Euskal Herritik nola ekingo zaien, ez? Eta hirugarrenik, herri ikuspegia behar da. Ze herri hau ez da 3 probintzietara mugatzen, ez? Beraz, herri akordioak estatu itunak behar dute euskal ikuspegi argi bat, ez? Ez da bai da hortaz, sustraitera eman behar dugu, behar bezala definitzeko, adostasuna izateko zer diren. Pello Txandiano, Euskal Herria Bildiko programazioz nerea, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei, mi esker. Goizeko 10